Baina zergatik emanen dugun aldeko botoa azaldu baino lehen, errepikatuko dut beste batzuetan azaldu dudan zerbait. Eta da, ez nik errandako gauza bat, baizik eta Bartina Andereak aipatutakoa bere lehenbiziko interbentzioa. Hau izanen da hezkuntza legegintzaldia. Errepikatuko dut oraindikan 1000 aldiz, baina ez dut nahi inor ez ahaztea zer erran zuen lehendakariak hemen bertan. Hezkuntza legegintzaldia izanen zela. Suposatzen dut, hezkuntza legegintzaldia ari zenean, ari zela, suposatzen dut, hezkuntza osotasunean, hezkuntza integrala, ez hezkuntza partziala edo gauza batzuetan oinarrituta. Eta bai, badakit, gure kontseilariak, Iribaz jaunak, bere lehenbiziko interbentzioan ere markatu zituela zenbait hildo. Noski, orain dela gutxi hitz egindako kanpoko hizkuntzen ikasketen bermaketa eta teknologi berrien erabilpena. Bai, eta behin baino gehiagotan agertu gara nola ez alde. Baitare agertu da emaitzen, hobekuntza, eszelentzia, goiti beiti, eta nik berriro ere mantenduko dut gure betiereko zalantza. Ari garenean hezkuntzaz, hezkuntza osotasunean, ari garenean gaitasunaz, zertan ari gara? Ari gara ingelesez, ari gara matematikaz, noski, ezaztu. Edo ari gara baita musikaz, ari gara arten garrantziaz, ari gara anistasunaz. Eta teorikoki, bederen ala uste nuen nik, eta ala errana zuen bai Katalan jaunak, lehen Zarrantzandereak aipatu bezala, baita Iribaz jaunak, UPN-ek apostu serio eta zintzo egina zuen musika eta arteen alde. Hori da, bederen erran digutena. 2010ko iraian, aipatu duten bezala ja, inauguratu zen konservatorio municipal bezala, naiz eta historia luzea izan, eta horrelako egoeran hartu zen erreferentziazko toki bezala. Erreferentziazkoa zen, eta erran zen, hori gobernuak ala egiten zuela hausnarketa serio baten ondotik. Bueno, logikoa da. Ferrer Andereak erran digu gobernuak planifikatzen duela agitz ongi, perfektu kasi bikain. Bueno, ni bikain jartzeko beti pentsatzen dut behin baino gehiagotan, eta benetan ez dut uste gobernu honek, gobernu hau gertu dagoenik bikain horretatik. Ez da oso ongi batetik ere, ez da ongi batetik eta ez dut jarraitu nahi bestela Iribaz jaunak badakize nota jarriko nioke. 2011an inauguratu zen baitaren musika hiria, hemen bertan, eta hor, Iribaz jaunak, bota zituen hitz politak, normalean egiten duen bezala, eta erran zuen, berriro ere, bere apostua, bere apostu serioa, kasu horretan zen kontseilaria, zen arten hezkuntzaren aldekoa. Orduan, musika hezkuntza da, musika artea da, suposatzen dugu mate bezain garrantzitsua izanen dela, ingelesa bezain garrantzitsua, eta ala izanik, eta lujo bat ez izanik, lehentasunen artean egonen dela. Hori ala da. Eta gainera gobernu hau beti, gobernu honek erraten digu, gobernatzea lehentasunak markatzia dela. Baina, klaro, lehentasunak markatzen dira, diru hauniz dagoenean eta diru gutxi dagoenean. Zarrantzanderearekin honetan, ados nago, egoera honetan eta egoera txarretan ere lehenetzi egin behar da eta gauzak babestu egin behar dira. Eta ezin da gaur erran baietz eta bihar ezetz, ezin da. Ezin da, beti ez bada iritzi aldaketa tartean egon dela. Eta Ferrer Andereak sentitzen dut, baina zuen taldea irizpide aldaketa egin du. Ez du mantendu irizpidea. Eta hori guk badakigu eta zuek ere badakizue. Orain jantzi behar duzue ala edo hola. Baina irizpide aldaketa ederra egin du. Eta zergatik erraten dugu hau? Pues hemen dugulako konservatorioak zenbat balio duen. Eta da, bueno, gastuen dene prebizioa da udalen arabera,
€357.602 eurokoa. Bere momentuan, bazen akordio bat, gobernuak egina, eta erran bezala lehenago, jeisten joan da, eta hitzarmen horretan, egokitua zegoena hitzarmen horri, zen €222.209 Baina, aranon, irizpide aldaketa tartea egonik, ehuneko 25% murrizketa egon, eta €165.000 eman diote. Beraiek, ordezkariek, erran zuten, ez guk, gu ados gaude, baina ez genuen guk erran. Erran zuten, hau txistetzat hartzen alzela. Ni gaineratuko dut, txistetzat hartzen algenukela, beti ere egoera hain negargarri izango ez balitz. Baina egoera negargarria da. Rascón jaunak erran digu, eske, klaro, horrela jarraituz gero, izteko arriskuan dagoela konservatorioa. Eta ez da egia. Ez dago arriskuan. Itziera ziurra da. Eta hori erran ziguten. Eta erran ziguten, gobernuak ez badu dirua ematen, udalak ez du emanen, eta ez dago modurik jarraitzeko. Ez da, igual jarraitzen aldugu hau egin, ez dago aukerarik. Orduan, ez dago izteko arriskuan. Itxiko dute, zuen esku dago. Ez dela, ez dut erranen itxiko dute, baizik eta itxiko duzue edo itxi duzue erraten aldut hemendik utxira, zuen jarrera mantenduz gero. Egia da, parlamentu honetan aurkeztu dutela 7.400 sinadura, eta horrekin batera, egin digute eskaera bat, ez ahazteko eta jarraitzeko irmo defendatzen duten panorama. Eta egia da ere, abisatu digutela, erran digutela, konseilariak, berak egindako bilera batean, hitza eman duela, posten naiz, hitza eman duela, bermatuko duela, konservatorio mantenduko dela irekia. Ez dakigu nola, ez dakigu zenbat dirukin, ez dakigu zenbat urtetan ere, ez dakigu zertan datzan hitz eman hori, jakin nahiko genuke. Por cierto, gaur UPNek aldeko bozka emanen du, eta aurkeztutako zuzenketa horretan, agertzen da hitz bat erran nahi dudana, batez ere persona bati parlamentu honetan, Lorente jaunari. Agertzen da, hitzarmena urtea unitzekoa izanen dela, plurianual. Eta hori, zuek babestuko duzue gaur, naiz eta aurreko egunean, niri leporatuta niri erran, ez zela posible urte haunitzeteko akordio egin, eta nik erran nion, bai posible da, eta egin duzuen noiz baita, eta ez da posible, posible da, eta zuek gaur aldeko bozka emanen duzue, bada espada ere, ager dezala gero aktetan edo diariotan. Eta bukatuko dut hasi naizen bezala, erranez, mozio hau noski babestuko dugula, baina, uste dugula ez dela nahiko. Ez dela nahiko, zergatik, hemendik pasadirelako konservatorioko irakasleak. Hemendik pasadira musika eskolen gurasoak, musika eskoletako irakasleok ere, eta beti agertzen da gauza bat. Hausnarketa behar da. Eseri behar gara, pentsatu behar dugu, zer nahi dugun. Eta hori agertzen baldin bada, da momentu honetan ez dagoelako alakorik, ez dagoelako planifikaziorik, eta sentitzen dut Ferrer anderea, baina alakorik ez dago. Planifikazio ez honetan, ez bestetan ez dago. Bukatuko dut 3 hitzetan. Behar duguna, zer behar dugu? Behar dugu, beraiek eskatu dutena, egonkortasuna bermatzea, berma dezazue. Hori egitea duintasunez, eta ez edozein modutan. Eta behar dugu noski hausnarketa eta planifikazio serio bat. Horregatik, emanen dugu aldeko bozka, naiz eta jakin, hau, pausu txiki bat besterik ez dela. Eskerrik asko. Muchas gracias a usted, señora Pérez. Por parte del Grupo Parlamentario Izquierda Ezkerra tiene la palabra la señora de Simón. Gracias, señor presidente. Eskerrik asko, egunon, buenos días, señorías. Por supuesto que apoyamos esta moción y la apoyamos principalmente porque entendemos que el Conservatorio y la Escuela de Música